Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más bobo, no me digan más. A que lo prueben. Y si lo prueban. Ez ez frogatu. Eta frogatzen baduzue, ez da beharrezkoa izango nire planak trantzizioa edo horrelako lelokeriarik prestatzea. Frogatzen baduzue kanpoan 900 milioiko, milioi bateko, 5.000 dolarreko, 1.000 dolarreko, 10.000 edo dolar bakarreko kontua dudala, nik neuk egingo dietuko karguari eta betetzen dituen funtzioi. Ikusi, ez ez frogatu. Bean, jo 40 años. Bean, los desafíos. Horrela zuzendu zitzaien 2006an Fidel Castro buruzagi kubatarra munduko aberatzokituen zerrendan sartu zuten Forbes aldizkari estatu batuarraren jabeei. Aldizkariak hankasartze itzela egin zuen eta ezin izan zuen ez frogarik aurkeztu, ez zuen ezarrezan. Hori bai, agintari kubatarra ez zuen berriz urteko zerrendan sartu. 8 urte geroago, mezubera indartzu dator izena zikintzeko beste kanpaina batean. Duela egun batzuk dosanaka egunkaritan Fidel Castrok Kuban duen luxuzko bizimodua agerian, edo Fidel primeran bizi da bezalako titularrak irakurri genituen. Izenburuan helburua zen, Juan Reinaldo Sánchezek Fidelen segurtasun taldeko kide izandakoak eta 80ko hamarkadaren hasieran zigorra jasotakoak idatzitako La vida oculta de Fidel Castro liburuari publizitatea ematea. Liburu horrek dio agintari kubatarrak uharteak, jateak eta luxuzko etxeak dituela. Idealistek entzun nahi ez duten istorioa irakur dezakegu. Paradisu sozialista herrialde kapitalisten buruzagientzat irudika ezinezkoak diren luxuak dituzten gizonek gobernatzen dute. Fidel Castroren irudia zikintzeko 11. saiakera horretan gezurrak ikaragarriak dira. Hala esaten digu. Kubatar presidente ohia Cayo Piedra uharte pribatuan bizi da. Gezurra, kubatar estatuaren etxea da hori. Urteetan, politika munduko pertsona ospetsuei, Ameriketako estatu batuetakoei bereziki, harrera egiteko erabilidena. Zurtziaz jokatzearen eta blokeo zigorrak ekiditearen, ez baitzen komeni Kuba uartean egitea. Edonola ere, Kubako estatuarena da, ez Fidel Castrorena. Horixe bera da Forbes aldizkariak erabilitako argudioa. Izan ere, ondasun hauek zenbatestea oso zaila dela aitortu bazuen ere, lotxarik gabe erabili zuen Fideli herrialdeko barne produktuaren 1% beraren abalitz bezala aitortzeko. Liburuak esan ere esaten du Fidelek Kuban 21 etxe duela. Gezurra. Agintariak 6 hamarkadatan bizitokia 3 aldatu badu ere, bere etxea bakarra da. Bertan bizi da, duela hainbat hamarkada, bere emazte hainbat semealaba eta ilobekin. Balizko gehi etxeak, gehienez ere, nazioarteko gonbidatuei harrera egiteko estatu kubatarrak dituen protokolo etxeak dira. Gogora dezagun, Dashiel Torralbak, Fidelen seme baten bikotekide ohiak sortu zuen ikuskizuna. Bitxia bada ere, Miamiko telebistan erakutsitako agintariaren etxearen irudiak jasotzen zituen bideoak desepzio handia eragin zuen ikusleengan. Haren alegiazko luxuak erakutsi ordez, bere bizibaldintzen apaltasuna erakutsi zuen. Reinaldo Sánchezek liburuan baiestatzen du luxuzko jate bat dagoela Fidelen ondasunen artean. Hori bai, aurkezten duen argazki bakarra agintaria arrantza egiteko artisau txalupa batean agertzen duena da. Bere saletasun ezagunaz gozatzen ari dela. Handikeriaren beste froga bat, Fidel Mercedes-Benz batean mugitu ohi dela izango litzateke. Egia, Oliver Stonek zuzendutako Komandante filmean ibilgailu hori ikus daiteke. Modelu zaharreko eta gama baxuko ibilgailu blindatua, guztiz funtzionala eta ia erosotasun osagairik gabea. Baina badira, zentzugabekeria hori haren hankasartzeekin areagotzen duten edabideak. El Mundo egunkari espainiarrak baiestatu zuen Reinaldo Sánchez Castrorekin batera borrokatu zela Sierra Maestran. Sinestezina, egun 65 urte izanik Kubako gerrilaren garaian 9 urte edukiko zituen eta. Horrez gain, 17 urtez Castroren eskolta begikoena izan balitz bezala aurkezten du egunkariak. Gezurra hori ere, pertsona hori segurtasun taldeko kide izan zen, presidentearen segurtasunean, talde operatiboak direlakoan edo senideen eskoltan aritu zena, baina ezen inola ere agintariaren eskolta begikoena izan. Pertsonaia horren burugabekeriak ikaragarriak dira. Halakoak esan da, Fidelek kokaina eragiketak zuzentzen zituen, zigarro kutxetan 100 diamante gordetzen zituen, Karibeko pirata baten pentsaera zuen, edo Gabriel García Márquez idazlea bere laguntzarekin batera Kolombian boterea hartzeko konbentzitu nahi izan zuen. Ipuina apaintzeko, mota guztietako nabarmenkeriak leporatzen dizkio agintari kubatarrari.
Batzuk zentzu gabekeriak dira, baina egosten dizkion nabarmenkerien artean agintarioia beti 10 zaindariz osatutako eskoltarekin mugitzen dela dago. Nabarmenkeria bitzia, ziaren eta Miamiko ultraskuineko taldeen 634 atentatu pairatu dituen munduko agintari baten segurtasunarena. 2006ko maiatzaren 15ean, Fidel Castrok Ameriketako Estatu Batuetako presidenteari ere erronka bota zion. Dolar bakar bat ere ez dudala esateko orea daukat. Nire ondasun guztia, Bush jauna, zure alkandoraren poltzikoan sar daiteke. Desafio egiten diet, ziari, Ameriketako Estatu Batuetako 33 inteligentzia erakundeei, mundu osoko bankuei, ezetz frogatu dolar bakar bat dudala. Egun ere, ospea galtzeko honen moduko kanpainak agertzen direnean, bere hitzek ez dute erantzunik topatzen.